independentzia. Baina hiru aste egon ginen Iruñan eta zazpi txupinazo bota genituen. Herrialde bakoitzeko txupinazo bat. Eta hor deialdi bat egin genuen. Euskal Herriko bastar guztietan, jai guztietan, herri eta usoetako jai guztietan, bat egin genuela jaia eta aldarrikapena. Eta toki guztietara eramako genuela jai giroan, independentziaren aldarrikapena. Eta gaur hemen gaude, Iruñako kaleetan, San Ferminetan, eta jente piloa bildu gara, hemen talde ederra bildu gara, eta alaitu ditugu bazterrak. Eta anistazunean, edukartazunean, eta alaitazunean, gure aldarrikapena ekarri dugu Iruñara. Independentziaren aldeko aldarrikapena, hori zedalako gure herriaren etorkizuna. Benetan, udan zehar, jaia aukera ezin hobea eskaintzen digute, kolore guztietako independentistok, sentsibilitate guztietako independentistok, gure anistazuna praktika jartzeko eta elkarturik alaitasunean erreibindikazioa aldarrikapena ere aurrera eramateko eta denon artean kalean agertzeko asko garela, independentista asko dagoela herri honetan, eta gero eta gehiago izango garela, eta deno batera lan egiteko gai garela, eta divertitua da erreibindikatzeko ere gai garela. Eta gaurkoa, hemendik Euskal Herriko bastar guztietara eramango dugu, herri guztietara, eta han bilduko gara, toki ezberdinetako independentistak, eta uda osoan zehar, olatu hau independentziaren aldeko, olatu alai eta parte hartzaile hau Euskal Herri osora zabalduko dugu. Gaur beste gauza bat ere komentatu nahi dut, gaur berri bat daukagu oso pozgarria munduan, herri berri batek, nazio berri batek, bere independentzia lortu du, Hego Sudane! Hogeta bat garren mende honetan, aukera bakarra daukate herriek eta nazioek izateko, izaten jarraitzeko, bere bizi iraupena bermatzeko, estatu independiente bihurtzea, ez dago beste alternatibarik, hori da aukera bakarra. Gaur, benaiekin batera ospatzen dugu, hemendik gure agurrik, elkartasunez beteko agurri beroena, Hego Sudanera, baina badira munduan beste herri eta nazio asko bidea egiten ari direnak, munduan eta Europan bertan, eta guk gure herri hau, Euskal Herri hau, hor sartu behar dugu talde honetan. Ja munduan, independentzia bidean daudela onartzen zaien herriekin batera Euskal Herria jarri behar dugu, eta horretan egin gariogu udan zehar ere. Ze jaietan egon arren, ondo pasatu arren, erreibindikatu ere egin daiteke. Eta gure berdea, gure independentzia garria eta gure kolore berdea toki guztietara eramaten jarraituko dugu. Beraz, animo, eskerrik asko etorri zareten guztioi eta aurrera, berriro diot, gora San Ferminak! Gora! Gora Euskal Herriko jaia! Gora! Gora Euskal Errepublika independientea! Gora! Independencia.